zein da gure desioa Iruñerriko toki ederrenak ezagutzea, plazarik, frontoirik, edo ez dakit, ze espaziorik ezagutuko dugun hemen. Ze gure elkarrizketatuarekin, 3 txoko esanguratsuenak ezagutuko ditugu. Gaurkoan Iruñerriko txokoak saioan, Aritz Uztarroz eta Braiñain. Gurekin dugu Aritz Uztarroz, ongi etorria Aritz. Ongi etorria. Zure eskutan dago Braiñain guk ezagutzea. Orduan, hasiko gara hastapenetik. Braiñain zer da? Herria, auzoa? Bueno, pues guretzako Braiñain herria da. Jendea ezagutzen du auzo bat bezala, zen Iruñeko helmugan dago, baina guretzako herria da. Herria da. Zenbat biztanle gutxi gora bera aurki ditzakegu? Gauzagu 22.000 gutxi gora bera. 22.000, orduan da frango. Bere inguruan, Braiñainen inguruan, zer herri aurki ditzakegu? Badaude Zizur, dagoela hemen ondoan, eta gero, ja daude Iruñerriko auzoak, zen besteak daude beste puntak. Bale, orduan herria handia, auzo eta beste herri batzuen artean, ezta? Braiñainen, guazen hastapenera, ez? Braiñain, ez dakit dakizun duela urte batzuk zertzen, hemen landa eremua zen, ez? Bai, nik ikusi ditut argazkiak ez, hemendik 30 urtea, eta bazen dena landa izugarria, bakarrik zegoen alde zaharra, dagoela etortzen zarenean ikusten duzu alde zaharra, eta hori zegoen. Gero joan da pixkanaka egite... Haunditzen, industrializazioak ere ekarri du eraikina, ezta? Orduan suposatzen dut hemen lehen nekazariak ziela. Bai, hori uste dut. Ez dugu zertan... Historia hundirik ez dago. Iruñan bai, baina ben... Horren hildora, bada, ez dakit, aztarna historikorik Braiñainen? Ez. Ez dago? Ez dago. Gaztelurik, ez ezer, baina bueno. Beste gauza batzuk izango dituzue? Bai, hori da. Ez da fuertea hemen aztarnak, baina... Zein da Braiñainek daukan fuertea zure ustez? Niretzako dudarik gabe festak. Dira oso ezagunak Iruñan eta kanpoan. Etortzen da jende asko kanpotik. Eta gero, egiten dira festa txiki batzuk, nola Aberri eguna, Braiñaingo eguna. Hemen bizitzen da asko festa. Atetzen dira hemengo erraldoiak, txistulariak eta horrela, eta... Hemengo jaiak noiztik nora izaten dira normalki? Hasten dira ekaineko 22an, gutxi gora bera, eta 5 egun. 5 egun, no? Eta egun bakoitza baduzue zerbait esleitu arra nahi dut, hemen kostilla da, hemen ez dakitzer? Lehenengo egunean egiten da barbakoa, gazte guztiak egoten gara lakuan, gero ikusiko dugula. Eta hor egiten dugu barbakoa herrikoia izugarri bat, eta gero bajerak daude, bajerak edo... Lokal modukoak, ez? Azteko lokalak, eta hor txosnak eta lokalak. Denetari puskat. Etxaten zuen, aipatzen zenuen, bazela hori jaien aste 5 egun horiek, ez? Eta gero, badira beste egunik, edo bada beste egunik horrela oso garrantzitsua dela Braiñainen? Braiñainen bizitzen da asko, Uztailaren 6 hartzen diate? Uztailaren 6, eta hori, egoten gara denak elkarrekin, almorzatzen, eta gero Iruñera, baina da momentu on bat herrian ere. Ondoan gaudenez, kokapenari dagokionez, garraio bideak ikusiko bagenitu Braiñainetik hasten direnak, zer zerbitzu publiko ematen dira hemendik Iruñera adibidez? Garrantzitsuena autobusa. Haude 2 linea garrantzitsuak, 19 eta 4. Badauzkazu, laua adibidez 5 minutu ero eta 19 15. Eta beste zerbitzu publikoi dagokionez, zer aurki dezakegu hemen? Bada osasun-etxea, bada ikastola... Badaude 3 ikastola, bat euskeraz eta 2 gazteleraz. Gero 2 osasun-etxe, bat laku ondoan eta bestea alde zahar ondoan, ongi kokatuta. Eta gero badago baragazte bat, egiten direnak gazteentzako
ekintzak, planteatzen dira kirol, herri kirolak, festetan, salidas a esquiar, gauza desente bai. Bai, pixkat, ekitaldi modukoak ez, jendea joan dezaen. Azara joan, eta alokatu sala bat, ez du nahi duzuna egiteko hor, Gazteleku modu bat ez? Vale. Beste hildo baten, gaien beste hildo batetik, hemen erran nahi dut, hemen herriko bizia baduzu erran nahi dute, kalean bada jendia eta Barañaingoa da, elkarren artean ezagutzen zarete denak. Bai, jo creo, gauza bat oso bitxia Barañainen garela herrikoak, baina herrikoak. Ni sentitzen naiz Iruñekoa, joaten naizenean kanpora, baina hemen nagoenean naiz Barañaingoa. Egiten dut bizia hemen, joaten naiz lagunekin tabernetara, egiten dut bizia hemen, dena. Eta giro ona dago, gainera denok ezagutzen gara hemen, handiak, txikiak eta gozada bat. Bai, hizkuntzari dagokionez, zer entzuten da gehien bat kaletan hemen Barañainen? Esango nuke igual gaztelera. Bai. Baina uste dut euskara ari dela pixka bat indarra hartzen. Bai, gutxinaka, agian belaunaldi berriek. Gazteo kontratu gara ez badugula hitz egiten galtzen dela. Bai. Ikastetxean bai ikasten duzula euskaraz, baina gero egin behar duzu esfortzuak kalera ateratzeko eta hitz egiteko. Eta jarraitzeko, ez? Txikitan induzuna jarraitzeko ostian. Bestetik, Aritz, hemen oraintxe bertan, hemen Barañainen bizi zara, kanpora joan zara? Oraintxe ez nago Barañainen, etortzen naiz lagunak ikustera, familia ikustera, baina nago Leonen, egiten kirolen karrera, unibertsitatean. Eta asko faltan botatzen dut nire herria, euskaraz hitz egitea hemen lagunekin, tabernetara joatea, gainera, honekin, Behitu Aritz, uste dut, Barañainetik ezagutu behar genuen guztia ezagutu dugula, eta nik elkarrizketatu bakoitzari jartzen dut erronka bat, zure eskutik ezagutuko ditugu zure 3 txoko kutxunenak, bai? Goazen. Plaza polita dela, udaletxea ere hemen dugula, zergatik toki hau? Nire oroitzapenak hemen daude txikitaz, hemen zen puntua non gelitzen nintzen nire lagunekin, eta gainera hemen festak hasten dira, Barañaingo festak, eta nolabait da puntu bat garrantzitsua niretzako herrian. Hemen hasten badira festak, noski egun hortan hau egongo da. Beteta hori da, bai. Beteta, zer egiten da hemen egun hortan? Hemen etortzen gara gazte guztiak, eta txupinazoa botatzen dugu, eta festa... Festa horazten da, festa 5 egunean, bai. Bale. Ez dakit, ikusten ditut hemen badirela txikiak eta hori guztia, zu txikia zinenean ona etortzen zinen ere bai? Bai, hemen eta Lakuan, gero joango gara, eta da erreferentzia bat Barañainen dudari gabe galditzeko lagunekin. Noski eta pertsona, txikiak zinetenean, gatzen zineten hemen, ez dakit ze horretan. Bai, udaletxean, 5etan, eta hemen dauzkazu tabernak, erosteko gauzak eta hori da. Nola aldatu da gutxi gora bera Barañain eta puntu hau zehazki zu txikia zinetik gaur egun arte? Asko aldatu da? Pixka, bai, lehen hor zegoen zure atzean zegoen gaztetxe bat, eta antolatzen ziren ekintzak, jolasak eta bar, eta gaur egun jendea dago kalean, baina horrez gain badago giro polita. Eta erran nahi dute, jendia, nahiz eta tokia geografikoki aldatu, hemengo bizitza berdina da, giroak jarraitzen du, belaunaldiz belaunaldi? Bai, gainera uste dut gazteak geroz eta gazteago direla. Gelditzen dira, ni usten zidaten 14 urtekin 15 eta igual hortik aurrera. Eta orain ikusten ditut gazteagoak, eta ari da gazteesten
giroa, biztanleria. Biztanleria gaztetzen, eta hori da. Bueno, nahiko giro gaztia izatea. Hori da, bai. Herri bat izateko uste dut sanoa dela horrelako giro bat izatea, egotea. Udaletxean egiten da kulturari dagokionez beste ekitaldirik edo? Uste dut lehen egiten zirela bai ekitaldiak, kultura ekitaldiak, historiakoak, baina gaur egun ez nago oso ongi jarrita eta... Baina Barañainen kulturari dagokionez ere beste antzoki bat badugu, ezta? Bai. Eta hor bai sustatzen dira asko zen. Bai, badago auditorio bat, nahiko handia dela eta aproposa joateko gauzak ikustera, ez dakit. Zer mototako ekintzak egiten dira hor? Egiten da antzerkia eta igual kulturetxe bezala batzutan. Hori da. Filmak edo jartzen dira ere bai? Ez. Zineak ja Iruñera. Zara, bai. Baina, bueno. Ibiltzen lehen esan dugu, ibiltzen zenbat denbora izan dezakegu Iruñera hemendik? Iruñera, 35 minutu. Bada, nahiko. Bai. Eta gero erdian dago ospitalia, ez? Hori da, pasatzen duzu ospitaleak eta ja, 10-15 minututan ja zaude ziudadela ondoan. Orduan, orain COVID-aren asuntoaren gatik, ibiltzen joan gaitezke. Bai, paseoak egunero hemen, ja, Iruña joke. Kusiko dugu orain bertan, utziko dugu gure plaza, eta bagoaz bigarren txokora. Ongi. Aritz, gure bigarren txokora iritsi gara. Hori da. Ikastetxe publikoa. Suposatzen dut honek zergatik badokala. Ekarri zaituztet honera, zeren hemen hasi zen nire irakaskuntzaren grina, ez? Grina, hori. Eta hemen egin nuen nire kuadrilla. Orduan, oroitzapenik onenak, niretzako. Haien artean baten bat kontatuko diguzu? Bueno, badauzkat batzuk, behin egon nintzen hemen gaixorik eta eskapatu nintzen etxera. Esan nuen, noa komunera, ez dakiz ere, eta joan nintzen etxera. Eta etzinen bueltatu. Eta, hemengoak deitzen etxera, eta kaos bat. Hemen zenbat urtez izan zinen? Hemen sartzen zara 5 urtekin, eta ateratzen zara 12 urteekin ja institutora. Eta institutoa hemen bertan bat? Bai, badago hor eskinean. Así que hemen oso horreza da, komodidadeak nolabait esateko handiak. Bai, hemen daukazu dena, etxetik hurbil, omen ondoan bizi zara? Ez, laku ondoan, baina... Bueno, ez zenbat duzu, 10 minutu? 10 minutu oinez, Hemen egintzen nuen kuadrilla esan duzu. Hori da. Noski, hemengoa duzu kuadrilla, beste toki batzuetakoa? Baina ez da, hemen zu egiten duzu kuadrilla bat txikitan zarenean eta oroitzapenak egiten dira betirako. Gero egiten dituzu lagunak kanpoan, oroitzapenak ez dira berdinak, zen hemen izan dituzu bibentzia batzuk bereziak eta behin bizitzen direnak. Bestetik, agian ez dakit, erlazio horiek jarraitzen duten gaur egun, baina zuen artean abeki duzu hemen gelditzea Barañainen, kanpora atera zara zu bezala. Badago denetarik kuadrilean, badago jendea joan dela, gehiago begiratzera, beste bateko gauzak ikustera, eta gero badago jendea gelditu dela hemen bizitza egitera, herrian, eta ez da ona, ez da txarra, bakoitzak egiten du nahi duena, hori da, hori da, bai. Noski, denak ekartzen zaretenean izango da, bai, joaten gara tabernetara, gero hemen Alaitzeko patioan jartzen dira txotnak festetan, eta orduan hemendik pasatzen da jende pila bat, 22ko ekainako 22an. Lehen esaten zenuen, hemen hasi zera zure irakaskuntzarekiko grina. Noski, nola da hemen ikasle izatea eta orain irakasle bezala formatzea?
Bueno, pues hemen nolabait zaude pixka bat, ez daki nola deskribatu, da eguneroko ongi pasatzea, etortzea gustora, gero joaten zarenean kanpora egiten duzu behar duzulako eta nahi baduzu helmuga batera iritsi, ez daukazu beste Hemen modurik. baduzu erreferenterik, erreferenterik irakasleen artean. Bai, ni gelditzen naiz bi irakaslerekin, bat izena du Jaione, izan nuela aurre hezkuntzan, eta emakume oso jatorra. Eta gero Peio, 6. mailan, zela aita bat bezala. Zure atzetik erratu guztian, zer moduz, nola lagundu zaitezke, dena. Zein ongi. Itzuliko zinake ona lan egitera? Bai, gustora. Hemen edo institutuan, nire... Bai, zuk ikasten duzunean, bakarrik egiten dezakezu batxillergoan eta DBH, nola? Ez, nik ikasten ari dudana, unibertsitatean, gero joaten zara direktamente instituto batera. Baina, bai, hau betidanik ikusi dut nire bigarren etxea. Noski, denbora asko pasatzen dut hemen. Eta gu denbora gehiago pasako dugu 3. txokoan. Hori da, venga. Aritz, gure 3. txokora iritsi gara, aipatu duzu ja behin eta berriz lakua, azkenan iritsi gara. Zergatik lakua? Niretzako txokorik politena hemen herrian, Brañainen. Hemen egoten naiz orduak, gelditzen naizenean, onera etortzen naizenean, hemen gelditzen naiz lagunekin, eta nolabait hemen egiten dut bizitza asko. Naiz udan eta neguan. Noski, hemen udan egin dezakezu edozein plan, Hori da, bai. Hemen gaude agatetxoekin, eta gainera ikusten da badela jendia hemendik. Bai, gainera hemen, jendea ikusi aldezakezu kirola egiten, paseatzen, haurtxoekin, jende heldua, da... Zentro moduko atez, hori da, bai. Aipagarriena agian Brañainetik. Hori da, bai. Zu etorri zara noiz baita hemen kirola egitera? Bueno, ez naiz etortzen asko zen, hemen jendea egoten da korrikan eta hori, eta ni txirrindularean naiz, eta orduan hemen txarto, bai. Baina bestela hemen pasatzen ditut ordu pila bat. Hemen jaietan leheno esaten zenuen zerbait, ez? Hemen egiten dela zerbait jaietan. Bai, han lakua da hasten den tokian, jartzen dira brasa modu batzuk eta kostillada eta barbakoa bat egiten da. Eta gero ere zuziriak 11etan hasten dira eta jendea egoten da eserita, bai. Lautada polita dago gainera zuzieren dako, eh? Bai. Bestetik, gure programan garrantzitsuena den galdera bat egin behar dizudala, eta da, hemen ikusten dugu jende asko, baina jende hau guztia Brañaingoa da, erra nahi dut. Zentzu hori ematen diote herriari? Bale, egia esateko ez dakit, uste dut Brañainera jende asko etortzen dela paseatzera, zen, hemen ja bukatzen da, ja urrengoa da mendia, eta orduan uste dut jende asko etortzen dela Iruñetik onera paseatzen, baina ere esan beharra dago jende asko edo gehien bat hemengoa dela. Zuretzako Brañainek beti izan du zentzu berdina, zeure buruan? Bai, ni beti ikusi dut berdin. Ja helduagoa naiz, baina beti dauka magia puntu hori, ez? Ikusten dudala eta horregatik asko identifikatzen naiz lakuarekin eta hemen bizitzen dudanarekin guztietan. Leonera joan zarenez, hemendik zer botatzen duzu faltan gehien bat? Hemen gelditzea, ez dakit, hemen denbora pasatzea. Niretzako da altxor bitxi txiki bat bezala eta
Eta hori sentitu behar da, bestela ezin da asko ulertu. Zure kuadriaren artean ere sentimendu hori Bai. da? Baraineko gazteriaren buruan hori dago seguro, bai. Buelatuko zara Barainera? Segurazki bai, nik beti ikusi dut nola nire bizitza hemen pasa den eta pasako den. Nire herria da, ez dakit, hemen jarri nituen nire lehenengo zapatillak horrela esateko eta oso gustura nago. Eta zapatilla berria jarri beharko ditugu. Hori da. Guk ere zapatilla berriak jarriko ditugu, zergatik bukatu dugulako Barainain. Hemen aritzekin ezagutu ditugu, txokorik ederrenak, udaletxea, Alaitz ikastola eta azkenik laku ederrau. Hurrengoan, ez dakit nola joango garen, baina seguru txokorik ederrenak ezagutuko ditugula.